jaialdi honetan trikiti zale asko etortzea. Eta jaialdi askotan pasatzaigu jendine aldetik entzun deula, trikiti iztiago haitu, ez? Piskat trikiti goze hori badao. Gaur egun saiatzek ez dozen moderno egiten beti, eta igual bastartu itekea, ez? Trikiti tradizio hortatik gen. Nik uste jaialdi honetan desente etorreko ala, benetako trikiti kutsu hori. Batetik bai behaz, martitxetarra dalako, eta martitxe hauzue izen dalako oso aire berezikue, trikiti berezi eukiduna. Eta orduan, hor, puntazo bezala, esateko, bai, martitxetar bertakok izango ja oso bertako airikarreko benak, eta gero nik uste epeldeta latakanda izan lehizkela puntu berezi bat, alkarrekin oso gutxitan uztartuta ikusi diteulako, naiz alkarrekin asko ibili dien, jende asko horren zai baita ere. Saiatzekea urtero partaidik ekartzen jendi zai da ona, ez? Aizputxo anaiak, hiru anaiek, oso nekez ikusi izin dira, trikiti sueltu gehiago. Agarra hauek eta kantu hauek eta beti eskertzeia eta noski heroiko hiela batzuk, baina gehien bat ikuste trikiti aldea gehiago enfokatu hongo gala. Jo, hona etortzezan zendoia eta auzo eta herri askotan aipatzen jo zendoiai buruz. Eta zendoiai buruz bezala jende askoatik aipatzen jo, baina notatzea beti hitzeiten gula. Oso batek jotzen musket, soinu itxien. Eta hori lanek hotzen itxin latzen. Lehenengo digazizien gordetzen da, baina geho antzeman zen pixket hartagun nintzena, eta orduan lagizizien da, alaxi. Hain soinu egin. Lehenengo, barra amabai urte egin hazin zen, soinu egin kolpe. Geho ama seibet urteko, ia martitxeko plazan jotzen hazin zen. Han, hoi urteko gehiago bai. Han, bertan, erromaien baitxe, berroi dul. Baina, han peldekin txandan jotzen gendun. Lehenengo, arreke sartu inizun, da, haigoten bat, eta bezi eta holaxe. Gero, hango gertazuan, hemen txokoak egin zuen, zabat, eta dana horretatzen, kamino intzanin, leheno kamino egin karreta egin, eta gero, karreta intzanin, txokoak seguritzen dut, eta horraz esan gendi aldatzen da, gero, hankazta bezala intzanin. Gero, bateko bizta, hemen errezeien letea eta bentaberritxe horieta etortzen nintzen, banak askotan, lakak matezien lana, behak junez intzanin, juteko, eta holaxe, oin asko ez. Hola, apai batzen da ibiltzea. Aiztera zon izegin apai baten, ondia zuariztela. Pozar, ze akordatzik da hori. Nik umetatik ezautuet, atxekin egola area hona ibili gehalako, eta beti eukidet, beti ze erakutsi nahi kantu hau bestie, beti borondate hori neuk behakin ezautuetena. Eta gero ibili gehan herrianetan, zendoia ipatze jo lehen esan eten bezala, zendoia eta dana hitz hona dauzko zendoiantzako, beti fine, pertsona fine. Beak erakutsi gula, soño jotzez aparte, repertoio bat daukela esagerau, Zanet, gehienak igual, trikiti aldeak gehiago, agarrau aldeak gehiago, pixkat bereiztek soño jole gehienak, hone eukidu repertoio bat oso irikila. Eta orduan hori oso bereizgarri da soño jole honengan, oso repertoio handia daukela.